Baina hor fama indako deportista Larramendiko Pello izan zen. Bai. Bai, Larramendiko oso sasoi beretsuko, Ni baino pixkat aurrera txaua zan nuen. Bai, Bai, geho diru pixkat behen nuen Pello eta biok amezketatik lakuntza hautean. Bai, Bai. Bueno, Irineta. nik uste apustue, berak, 18 urteekin egin zintzula, bai? 18? Ez dakit, hoxe ez emat urtetzen dut. Haik, ne zalde nik eman ditun lakuntzea, harrek ekarri zituen kargaik. Hola, plumok ziren. Bai, Bai, koskorrak. Batek izu apustue nola sortu zen, nola biztu zen apustue? Lehen jakin hor baino ez dauen, nik hola nundi nola biztu zen. Bai, 50 kilo asko die, Bai. bide luzea. Bai. Oinez etortzeko beste hilabere asko da. Hoxela. Lakuntzatik, amezketa eta 50 kilokin. Bai. Zer guz bukatu zuen Pellok apustue? Ondo. Bai. Bai. Zu behak inatzinen, zinen, Ea maten da gauzoik da mai, baina ez dut uste gu zotaleta horrea bidea eta ginen usteet. Bai. Bai. Geho, bera zehatzeko. Bai. Bai. Baina lakuntzea ez ginen guhun. Ez zineko. Ez. Bueno, apustu hortaz asko itzeintzan, da fotografia asko daude, eta gero, hartzailetan bersoarik ebazien. Bai. Lukas Txikieta. Txikieta. Bai. Baina hoik zurrute pixkat egite zanen da zehatzezaken neko bersola itzien. Bai, baina Juan Jose eta... Bai, Juan Jose hortzan esan nahi nuke zehai gutxinazuna etorri bersoetan eokina Juan Jose izan zen. Juan Jose. Bai, niretzako bai. Eta gero hor Artxanberri eta ezakit mendini hitzezien bate... Artxanberri? Bai. Hoik kinen nun ez daukenik. Ez? Ez. Eta gero loilakoa letxona esatezien aio? Letxona? Bai. Bai. Hoi? Ulazia? Bai, ulazia dien. Bai. Baina hoi letxon hoi nun eotezan ez dauket oain jundana. Hoi zaleitik hor zien. Angone? Bai. Zale intzuen hoi txaula. Txaula. Bai. Geho zerbait muitu otezan ez dauket seguro, baina justu ez nizuk esango baino, letxon hoi geho latosa ez otezan hor. Zerbait egoron dauket. Antonio Beltxa, geho buguntzu zinen. Bai, hortaz hitzengo dugu, Lukas, bai, hortaz hitzengo dugu. Oso hartzaiena zan esaera hau, Inazio. San Bartolome ezkio mendi txikiak ere itzala hundie. Bai. Ondo egie dago. Bai. Antzema dezaio. Bai. Orduan da guaine bai. Gero beste bat oso hartzaiena zan. San Bartolometatik aurrera, 2 txamarra dituenak, bat behintzat jantzi dezan. Bai. Bai, karo, han ez da iruditzen baino, gaina itan egualdiek kanbiatzeunen, asko kanbiatzea. Bai. Artazuiketan da ibilitako atzea zu bate, Nazio? Artoa zuitzen da? Bai, garai batean, hartoa itxen zien terrenoiko benak, hola inbehar izate zien da geho harto zuitzea, apaltzeako. Bai. Eta eskien goroa arretik juten baino, ana itin behar izate zen. Bai, baina kontu asko esaten da? Bai. Bai, horri buruz. Bueno, Inazio, horroko argazki horrek, hor daukezun argazki horrek ematen dit, puntua, bai, utzi, bai, puntua. San Fermin bidean egindako erretratoa da hori. San Fermin bidean, bai,
ez nekien, baina susmoan baneukan ala ote zan. Bai. Hor, urreako arkaitze horren ingurune egindakoa ote zan egon. Hoi, nik esan behar bano, San Fermini behera jetxi, ermikete behera jetxi, Bai, eta geho zeharreagoa zela, han iturri bate izena txaiagoa zen nuen. bai. Iturri hartati unea trinkente aldeagoa Bai, zela, bai. usteit, Han egindakoa dela. han egindakoa dela. Okerrenen bilen orduan, okerrenen bilen. Zenek egindakoa zen? Zenek egindako erretratua da hoi? Garaiaitan askatea, fotografistak asko jute dituen, Bai, oain, zeinek egin Irakurtzen, guztun, ez ez dago, nik, Bueno. zei, baina garaiaitan fotografistak pentsatu ez bat eta bie, gehiago jute ziren, asko jute ziren. asko jute ziren. Bueno. Zenbat urtekin hasi zinen zu Tolosako eta Villafrancako ferita azaltzen? Arkumek egin hasi ginenen, era bat, Bai, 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 asko bai, jute zineten. bai, Tolosa eta Bordizia eta batea eta bestea, Zubeldi hartu, bai, autobusen sartu, bai, zerrik bezala arkumek, bai, igual. Earki. Lehen esan diazu, San Miguelea, igarratzara eta joate zinen dutela, ez da? Eta horrez aparte, bezatea joate zinen, igarratzara seguru asko, baina, eta festaterta, bate mugitzea zinetan, Alzisketa, Larraiz, Alegri, Bedaio, Uerte, hori eta hiltzea zinetan bate, Bai, Larraitze, bai, bertzak autoa gendon da, noi nahi, itxeen zaldi bapa ginean enteroa, eta guere Larritze jote guen, soka ustezun nahi. Zate gabaltzeketako behorrak inguru hortan hiltze bai zen larrean, bai. da areagotu zen behin eguta jundan naho, zaldi alde indik, Larritze. Harrapatzea. Earki, ez dakit, baina atribitzi desente igual izangoa, ze buzko dantzari izan inazio? Ba, ibili. Ibili. Ibili? Ba. Nola ikasi zer du dantzan, inazio? Nola ikasi dantzan? Hoxe, zebeat, dena gora, baina baldei pasatzen gara jaitan. Dantzari gobenak dituen namezketan, zuen ana izana, eta gai gotxea. Da, sahaztu bainen, afaimein da moko bat egite ginean, gara jaitan, Bai. da, sahaztu baingo Jose Arek soinu gotzen ikasi zian. Bai. Eta jendea asko biltzeuen, apaltzea, eta kuadrile eta kastrek eta zeak eta soinu gotzen ikasi nue pieza ma jotzen zian dagoan aseinu zen, jote hor baten. Bai. Inazio, amezketan sesio desente izan zen herrian, dantza lotu eta dantza suelto, da Bai. zuzenen aldeko zinen. Dantza lotuen aldekoa, Tutik ez jendik lotu. Libre magari. Ne, haustinak hemen Andre Gaiakin hasi nintzen pieza deiten txikian. Ez, Ez? Tira. Baina amezketa Alegriko txamponik dut zien da hori. Bai, beti txu, beti haren zea, pieza bat, beti. Bai. Baina, moitze inun zan da ikasi ginen. Bai. Artzainetan filarmonika jotzeko onjure bizkia bazan. Bai. Honi batzan filarmonika jotzen. Bueno, guk inbilie beti, motikozkorrak eta inbilie beti hogetzen du, ni beti borontzeu gehat, zuelde erdikoa bakik, Jose, zaharre nue, da arek ekartzezian, poltsikun, filarmonika eta elorraine askotan tortzua izan nue. Koak izan adilu eta matezioan da launtzea. Da, poltsikun zehadula atorri guen, Espainietako soinu. Espainietako soinu eta gehoan
garoa egiten, belarra egiten, aizela txamarra utzit eta haren txamarratik soinu hori hartu eta ni soinu gotzen, zean harretan atxegan da. Zeinen utza! Gomantzana eta hemen ez da inor, da ni hari poliguti hartu da. Eaki, dantzak eta Espainietako soinu eta alde batea utzita, goazen zure garaiko amezketa apustu zale hartara. Apustu zale altzen amezketa? Bueno, guk ez gendun geoke apustuako eta zei, Ez? Koño, gustatu bai. Ikustea eta bat eta beste baino, hola, apustu eta harri jasotzen da zean. Nea nahi zen eta... Hoxe esan nahi nizun, ze haitutano domingo zanak... Bai. Hortzan hoben nahi zen behar ikriston indarretetan adeke, berez. Esan nahi pasareko han bat egin, izateko harekain meza indardun mutil gutxi izango guen. Esan nahi normalen, hau da. Eta, hoi, itxesparneko praiskut da, kintot... Atzien? Bai, justeite. Eta, amezketako harri horrena jonumen dituen da hartu eta tak, ekarri mentzian. Ez mentzian jaso, baina gu domingo horrek. Eta geho, haren iguala egin, forma berekoa, da utzolat egin jarri. Da, geho, han poran ibiltzen menituen. Bai, Bai, oi. Mendin esategue harri baziela, hartzaile indarren neurtzeko eta antziko harrie, zaita, itzea bat zuen? Bai. Eta beste bate bai? Ezkin egi esan, Ez? ezkin usten gu area eta behin ez. Ez. Eta nik gainea egi esan harri jasotzen. Ez duen, abizioi? Ez. Korrikako eta? Bueno, beti. Baina? Ez, apustuik eta holako zeik ez. Apustuk eta ikizituna kosme? Bai. Zimela gizona? Bai. Zimela gizona. Oso zimela. Eta? Kargatxigikoa. Bai. Eta, bai. Gu ez baginen korrikako klasek. Ez, Eta ari apustuik eta? Bai. Eta ahalarren, egiatzen duen ari apustu bate, o kaneko? Ez, apustu behenan ahalarren goien. Nahi ari apustu ikusten dugu gan, bate bestei. Eosin motan, Inazio, amezketan zuen garaien zahartu xea, baina izena hondiko korrikalaria izana. Manuel, korrika isarra. Bai. Hartzaile harragak uritzeken nahi, fuskat. Kontxo? Zatik, ne oso gazteek hasi behintzen ardikin da utzolatea. Bai. Eta, karo, arkumek jaioko zego garaien da eskramentu gutxi eta nahi askotan torretzak egen nue. Bai, Arkumek endu jok eta bai okertzun da, baina hau inbertzaiok, orain bertzaiok. Orduako zerzion, bea txabola utzita? Bai. Bai. Bi behi zauzken, eta haik baserri bat hor atzarrate aldeo ze hortan baue, urkula, bai. Handik, astuakin, egunero kartzezunare, belarra, bi pakete egin, eta bi pakete hori karri astuai, ondo, baino baitxukun egin da. Pakete hori egiteko, hola, tamaino hontan eurrek lotuta zea pasauzken, da geho belarroi jartzezun erdin, da geho euroekin lotu, eta astu bai, bi aldetatik jartzezizkeo, da dotore, oso izan txugunetan nue. Bai, nik ez zaututen bakarra, amezketan, leharruzko abarkakin. Igual. Bai, txuku jantzita. Bai. Alkantola txurie, botoi giltxaki, dotore jantzita eritzezan. Berez oso gizon zehazan, oso na. Esan zuten, Urkolako etxe hori apustu bat galduta
erositako haute zan edo. Esan, haiku izan dut, Leikena. Gio, beste bat famatu da, ezagit izan duzen, Galartzeiko Inazio Goini korrikaile. Galartzei? Bai, Galartzeikoa, gio, biainino bizi izan dakoa, korrikalari ontsamarra zen, bai. Bueno, Inazio, ardi egora, korrikari bera, zu minatan hasteko modu ere izango zen dut, ba? Minetan? Bai. Baina guk itxen lan asko genduken, eta guk lanea ez, oain, minata trestek ematen zaldiekin ibilitan honi, Zure bai, Bai. Inguru samarren. Bai. Handik ez dakizen, baizu, minata bidei etxeon garaietan, eta handik zaldiekin beste batzukin batea, ez daukin nola, baina nea aia dutana, minata zaldiekin trestek ematen. Artzai batzuk minatan ibilizien? Bai. Ez daukat, urrutia jogarek etxean ibilitako, bai? Bai. Zuk etzen dut tentazioik izan, hortak? Ez. Tira. Bueno, luze samarraia, unuzko aspertu xeare, bai, Inazio. Oain arteko arretza izan da, hemendik aurre ez dutuko zaiot, Inazio. Esan diazu, etizei zenbat hartzai zineten zuen inguruan. Esan diazu. Elordin, zein izan duzen duzu? Patxiona. Patxigona. Bai. Patxigona, izan duzen du. Toki politian da bai Elordi? Bai. Ondarreko langati seitu. Bai. Bueno, Elordi, Patxigona. Ainaten, zein izan duzen ikon zatu ainaten? Nege latukoa Felipe otzit zertu nizena. Bai. Ez autu nian ainaten, eta bestea zuhutzekoa, Santio. Bai. Erorrendik gazuletan hundanatxo ni askotan txerrik eukitze gehinu, 6 bat txerri eola primaeran, umek, eta gero hartzai eita saltzeko, da aintzako zaldiekin, ainatea egunero guten izan gazuleta. Santio, zan, zeakoa, zuhutzekoa. Zuhutzekoa esan dezuna. Pardelutzen, zentzien, zure garaien, zure 25-30 urte horietan gutxi gora bera, Inazio. Nik justu ezautu nun gaigotxea. Gaigotxea? Bai. Ezautu nun, Bai. Ezautu nun. Eta errotazartoik? Errotazarren Lukas. Bai. Oike pardelutzen? Bai. Baina oik aseera pardelutzen ez zuen izango, Ez, Ez dago hori, baina oik geho hunun otezien naho. Oik ez dakit nik buntzun juntzien egon hundik, baina oik geho juntzien pardelutze. Arritzagan? Itxaskonekoa, Pedro. Itxaskoneko Pedro ez aldu zen. Bai. Arritza. Gizon honezko baina. Bai. Zotaletan? Zotaletan? Zuen atxezana, Peitxune, Lazaro, eta Azintzinkok. Oida. Burutzu zinen? Lukas, Antonio Beltxa, oik ez dut nintun nik. Angonen inor rezaldu altzen duzu? Angonen? Angonen tuertoa zautu nunik. Bai. Da areke, lehen esaten hasita, ez dut, txengo duzan diezu, areke tuertoak, bai zoan Angonen gainetik ardik jartzen zituen. Bai. Da, Antonio Beltxan apuntzun zidi behetik gora. Eta, jaro, arenak, haren mendia hartzen zuen da, egun baten esan ementzioen patxi horri, koini jarrizki horrek ardi, be mendi utzita besteenean,
begioi bestea bezala jarri ateagon txogek. Ai, Antonio, eingo ziazuke mesere darra, bestea bezala jarriko aziazuke hau. Ondo. Zeatik, hola, biste magendauke netxa, hola, zeatik eti zaitik. Bai. Hoi, hau ikustea, beste ikustea bezala baitan. Bai. Latosan zehartzai, Frutus, Juan Juan Jose, Patxi Albitzui, Patxi Albitzui, Osaba Martanekoa, Martanekoa, hoi, gezaundu nitonik. bai. Zabalei, inor ezautu duzetu, Zabalei, Zabalei tuertoa, bai, hoi zautu nunik. bai, ezautu zetu. Bai. Eta Oanarri, Oanarrin, bai, ez. ez ezu hor... Oanarrin, errentan, nik hartzen nion amezketako herriei. Kontxo. Baina ez ezu ezautu. Ez, hartzeik ez da egon, Oanarrin, Ez, etizeik, genealen, hoi, aurrena, amezketako mailua, bai, hartzai guzi, udaizkenen mordoska sartzeko emate ziren. bai, Eta geho, belarra eitei utzi eta zehatu zion garain, bai, urtean behin, suastan, nik hartzen nun. hartzen. Bai. Eta geho, aitziukoa oain hilda dao, Bai, Jose Antonio. Jose Antonio, Bai, hoi patxi honan txabola juntzan. Da, arek ardi botatzen zituen, maila berria, Bai, eta horti bai. bera, eta geho gogora, Bai. gureak hunda. Bai, Da, dena zikintzen zuen. bai, Da, esan nion, mailoa nik neonentzat hartukoik. Da bestela, behar bak horrek hartu. Zeratik, ik ardik bota beran da kaka itean nerea bota, eta nik ez dite zerriten, hola. Eta herrien esan gendun, ze pasatezan zean, da Oanarrin azpialdetik hasi, bai, eta behotoiztik, hauntza, kanpoate hartzen itxintzuen. Da, urdun nahiko ondo. Bai. Irazio, zuretzat zeintzan, ez, beste modu batea esan da, zure esku jarri izan badute, amezketako parteko ze txabola hartuko zenuen zuretzat. Zeintzan zure txabola polikia, eokie, ez dakit. Zeintzan pixka zure ametsa. Bakizu horko txabola ingurue, eokie balin bau ere, geho ardik salida, Bai, noa daukeen horrek asko kanbiatzeu. bai, Zeratik, txabola ingurue oso ona izanatik, geho area toki gozu horta, behorrak, honea, area, behiek, denak juntatu iteie, Bai. eta ganauek, alde inberrizetegu, atea inberrizetegu gora. Eta urdun eokina, mendie eokina hartzeunak, ez da erresa dena. Etizeik, gora jun, da ardi biltzeko eta eokioa da. Aina atetik jun behar balen badezu, aina ate behar toki politien da, baina geho gora goiko gainea jun behazu, eta geho goiko gaineen ardik pixke dola ingue, baina behar ez tizartzen. Beretzei, gora hotzeue. Eta hortako ez da erresa, berez pardeluz da mendioik, mendia hundien ondoan txabola duela, beak oso igual, beak urrutio, baina hoi... Bueno, txabola galde bat eutzi da. Lehen esan diazu, Korrika Isarrak, Manuel Mujikak, asko erakutsi zizula
hartzantza ofizio hortan. Bai. Zein izan da zuretzat, aralarren, bat aukeratzen hasi da hau bai hartzaile, zein izan da? Irazio. Bueno, oso zaila esaten, Bueno, beida, hor denak due benzea, baina pixkat aurrea balin batzua zeo zea zegoen baza, pixkat kambiatu idea, Bai. Bai. Ondo ikustea bata, baina aurreak txote zoa zen iruditzen mazaia beste iskin batetik, beste zerbait, olakoare bai, Bai. Guai, person txarrik inorrez horre, Nik errezela daukat aldi behin borrokak eta izan dezielako joitan. Bueno, ingo zien, esan nahi etzatokatu, Ez zazu tokatu. Ez. Ez da egit neonak errespetu sartzen nien egon. Izazen behar dira. Nahi ziten milore ez da egit hori ise. Luze egia, baina estraperloaz zerbait esan nahi nuke. Zubilitako hartzea estraperloan, Ignacio? Bai, zerbait Bai. bai. Naparraldea? Lakuntzea, amazketatik lakuntzea. Bai, laguntzea. Sekulenez araitzaldea. Ustei... Ez, horrea ustei eta hoita lehen zanunako zeteke ze hortan, enkarguk. Enkarguk. Bai, enkargu txikie. Bai, egunero itxen behartzen gauze. Bai. Zatik beste hoitan ez paizean. Bai, eta ze ekartzen zuen, laguntzatik ze ekartzen zuen? Irine. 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 Bai. 1 kiloko zakue. Ja. Komeriarra ikusitan honi. Igaratzatik lakuntza aldeagoa zela, karo, gara jaitan, 1 kiloko zaku osoi jartzen ziren berea. Eta, astua, mandoa, behorra, zaldien honik, baina balentzak bizkarra izorrotu iteio, seitun. Bai, zatik, ze handi hartzen baitu. Eta hau seitun binberatu. Hor bota ziten, zakue. Da, gaztea, neoni, hartzen, 1 kiloko zakue, zaldie ondon jarritak kristoatik ez uzten, huesan hue. Beheran, malkarren behera, hemen dize, esan bani, surtu dura inbe biden igual. Zea bat, pao txartakat bilatu nuen, hemendik eta hortik, arra zuzena, eta erdin sartu nuen zaldioi, eta lotu, kisto bezala. Zakue arrastan eaman, da ane antzenion. Lotu ondo eta bai zaindu nuen, baina lehen zaindu eta zen baino bota. Hala, da, geho halagailtzen, da, beste egun baten junaiz lakuntzea, gaueako, da, siberstetzun guri preparatzeunak izena, da, hala, seitun ateatzeko, parte manda zerrota, bakizu lakuntzetik alarra bizatzen, zubi bat, da, zubi huet, zain jezuen bat, da, handizion pasabarra, kistori bai egin zen, da, seitun ateatzeko, etxola erremioiko, bestela, urrungo eune antzola bota beharra. Hala, zaldie zehatu eta esan nion, da, hau, bihar, oain, hemendik basoa honda, bihar nola jaso, da nola zehatu. Hau ez aldao, bi zakutan hartzeik. Bai, jarriko jo. Nik zaku karrikoit horren zago, da erdie zakuaten da bestean. Bueno, ala, jarri ziren da, urdu bai ondo. Bi aldetatik jarri, zaldigitatik pitapa. Eta zerbait zehabra emazen duen zakue, erdie, baina eungileko zakue, baldaizu garai hartan.
mintzat ala jarri ziten, ala junitzen. Gero basoa junitzen, da ardola hundioten azpien, kendu nizkion trastek, eta zaldie jarri nun, aparte, eta neoni zakua hain ondoan, ane honitzen egun zaldua hasi harten. Luze? Bai, baina ego dion nazan, eskarrak horri. Eta ala berriz gero handi zehaino. Baina geore zaldie jarri pastak, lotu bizagu eta ondo jarri nizkion, errez. Zaldie aurren nahi nun, gainean usten nion lotu gara, da gero beste zaku hartu eta guezanen beste eskuegei biik zehatu eta ondo. Ezer goatzeatzea Antziarreko Inazio Estraberlo nintako, ezer gogona dukezu? Bai, bate egin gu aurregotik eta gu atzaotik. Egun hartan, gu zotaletan paren beheran nintzen, da nita pello aurretik. Da kiston elurre, eta etor gu aurregotik, gue bastante mehanduo, da gue, karo, geotar elurreio, da anarbatu. Baina, egun hartan, aginen pello da biok. Da, oan digoron dauet, alda zaingo arrateako rampla baizu, alda zaingo arratea, hola zehatu da, hau dena, arrie lison, da elurre indazion, da bitxurre putoue espaizan, dena tapatu da, eta han bitxurre hartan, da ni aurretik, eta pello atzetik, asto batzun pellok, eta zaldie nik, zaldie ondo pasatzen, asto eroi, da behek horreka, bezeak da nik enauen zetzik, segin behar, da amezkera da ator nintzenen ake eta danatzai, da esan nien nola zehatu zen, da haitu mentzien telefonoa hotzen da, gara jaitan, etzan lineak, hausuik eustak ezen berrik ez, da 6 zepasak zen larri, eta beti goro neugitzet, atxezan zer dut, da larremendia juntzan. Da, esan nion, zepasa zen, mina eta errekar nola eruzan, da, ez nakila, zein guzun, ni enaukela erremeioik, etorri merrengoen eta pelloi, karo, inderra joko izan egon, motila fuerteare bai, eta han astoa atea, da, arritzan zulomaten zaku eutzi, eta akeletoan behera, oinez. Da, urduntxe, guatxezan ahuntzan hartan itxea. Bai. Bueno. Gue hildako, Antziarreko hiltzan, egunezan hoi. Egunezan. Izait, abendu namarra edo zertzan. Hoixen nizu zengo, bai. Zerbait, bai. Ezin bukatuko dugu tristeza marinazio. Hainbeste kontu izan da gero, ez da? Zer da zuretzat gazta? Ze izan da hartzei batentzat gazta? Eikia, maien esan dezu zarea zea da, saldu ere bai zer da? Gazta izan da arrelarko hartzaien dirubidea ez esango, baino hartzaile pixkeat? Bai. Garai hartan mintzat, garai hartan beste jobera igetzeona, gazta ona itea. Bai. Gazta ona iteko esnea garbi bildu behar du. Esnea garbi bildu, ondo tratatu. Eta gero temperaturai eman behiozu, hartu behiozu, tamaine. Gehi behotzea oso txarra, gutxiri balin baguzu ezin dezu bildu. Eta geho hotzeri edan gaztoi
ez da juntatzen. Hoi temple hoi hartu egotu. Gazta garbi, esnea garbitzeko, osine. Bai. Usine oso ona da. Karo, zigine biltzen mazu, ez diosatuko. Baina, hile puntje bat... Bai, eta xabor bat, ezer balin bau, usine egin behar da, berrie eta luzeen ondo moztu, Guk txaola ingurun, sega egin, pasatzen unik, begaraien, eta geho, hola setortzen zen. Berri. Eta huet doktore hartu, eta tak inbotun sartu, eta oso ondo garbitzen duen. Gazta, arkumea. Bai. Ordizia eta tolosa. Hortzen, komerie. Gaur ferione izan deut, eta azteu, eta arkumea prezio kaskarra egin dut, eta zenbat egin dut, horako kontu. Dena, beste ez. Jo, eta ardilea? Ardilek asko sabotatzen gara jartan, Ardilek asko baliotzen. Genea lehen urteko zeik obentxuna, arekin atezazion hartzei urte batzu da, beti ez. Urte batzu izan ziren, onak. Ardilarru ere, bai? Baitare, bai, hoi denak. Hoi denak etxeako? Bai. Bai, karo. Ahari honak estimazio izateatzun? Bai. Konpaziatuko hartalde hon baten, da ahari honak raza honetik balimazikoa zen, errepez, klase, tipoz, eta geho denak izanatik mendiei da fuerte helduko joan ganaue izan, defentzia hundi edo horre. Eozein ardi makal zea izan, ardi fuertea, eta klase hona balin ba, harrek respondibutako negu ere, errexago pasatzezu garekin, eta fuerte bamatezu mendia. Artzaiarentzat txakurra? Importantea. Zakurra izan honik kategorikoa. Ez premiotan dola ditze baino itxen markakoa. Zizezu? Pastor. Da nolakoa zen? Zuri ez, zuritik horia zijoana. Osona, Ni ezkondut da martxan jarri nintzen, hasi nintzenen zakurru nu gaztean auken, oso gaztea. Eta, hala, hau, basarri hau, bibitzekoa zen, da nik bizitzeat, mutizarba bizitzeatzen da, geho besteen, ne Andreat familie, da handik ezautu nunik, haustin nabe, eta hala, geho ezkondu eta hasi ginenen gehe martxan, karo, nik amezketan nauken zea hundie, eta baino hemendik amezketa eta handik honea, eta nu nahi nun beste tipoateak ganauk manekatu. Astiarran hartu nun baserri bat. Ezkondu da uste betea. Area junitzen, ardi hartuta. Atxezana oso ona zan guaitezana. Nei askola hundu ziten da, denai gutxer. Umek mehandu inbertzuenak, egin beharret zituenak eta kuadriloi atxek manejatzen ziten. Eta bestekin astiarra hunitzen. Hain itzenan, hasi ginen, eta beti bezala gazta egiten hasi itzen, eunen zortzi gazta eharrak egiten ditun. Itxe hona, eta itxe kuartoat jarri gindun dena apalakin, gaztantzat. Gazta bat etzan etortzen. Denak zuri, ez da sekature. Diena beteta, gaztan.
gazta bat inoi mateko mugu. bai. Hau de, miseria, la puta. Hoi, astierran, altza como aldea, baserri zion, altzan, urrutia, behinen unik itzu, hartzai baten ganau ikusten dituen da, arena junitzen egun baten. A ber, ze letxero bateo zehon da, ala junitzen da. Enio harrek ezauten da, nik ez baina esan nio hola eta hola. Nola, buena, dora junitzen ardekin, da, zamezera esplikatu nio, nola initzen gazta egiten, da, ezen okela bakarrik emateko mugu, da. Ez guk, itxeatortzen zain nahi. Hemen ez letxeroik eta ez da inor pasatzen, altzan lau izeta, antzio noi. Ekau, letxe. Da inorrez aldago izago hemen, da ez, oiztezu bio. Oi, Donostian bazen joge esnea, urria, zera zer da. Noara junberra guet, ez da erremeioi, albarri gaine. Hala Donostia junitzen. Da, bere etxean plazan sartuta bat edi beste da. Ez, hemen etortzek bat, lezotik geota, baino hartzei izte etortzen honia. Han beste karnizero batek ondoko esan ziena. Iolako ez da bai. Mika, guamak ezautza hui. Hala. Da, holatola. Guama Samartin jutek. Bai. Are hasi behuke. Esan ziten. Hala. Garai hartan, ez zeon txarrok, kriston txarro zarra. Isuat. Mintzat parte zaharre horta junaiz da, hartu ditut laukaga. Astiarrako autobusen junaiz da, Portutxon jetxi behar nuen. Beti gora guteko eta Portutxon jetxi eta basarria jun. Behorra hartu eta eman ditun kajoik gaien txan etxon, ematei kriston kargazun. Hala mintzat, hala sinitzen. Oei bilera. Goizego irut erdi laguetan jekitzen itzen, ardi jetzi behar. Geho, area junein behar. Ni bizitzen nintzen toguiti Portutxua behar gabeizion, gainea. Geho, behorren ekarri, deskargatu eta gai alde ematzen itxea, baina bide pixkaten junda, han etzen usteik. Hala, uste bete egin dut, hasi nahi mintzat eta mekauen. Be eskaxen hartu denun diru, eta hala, nahi dela, autobusa Hernan etiatez ezan, da furgoian, ez baitzun bestalde usten, furgoian eman zen, da furgoiak endoioa horri. Eta goizean ez da gizeu dutako furgoiekoa. Ardi jetzik da ezin. Petratei aiatu zein, Petratei Jose Pazun izena. Hango itxeko Andrek. Han Samartinen bio ingurun genden, plaza puestok hartze dituen hola baserritarra iguan antzat. Harek esan ziten, goizen zazpitako tortzen bazea, nik ikarriko zaitu duenea. Meka hoene eta kristona. Hala, harekin hasi nintzen, da, hala, geho, esnea garaia itan etzeon, mami zea kondugi, baina mintza banauzkene zeak eta gorrosen karnizero bat imaten nion, da, karnizero horrek esan ziten, kotxeak izan dugu eta ez, txegoet, dios, ernatxe legearki, baina, ez txegoet. Nik, zea, hemen bazagoet ezagune, da, horrekin kasu behuke. Da, bueno, esaiok,
Hala, esan ziola, eta goizean be urdu jarri ziten, da juteko, da, hala, hilabeteako kotxeak inazin, handik aurrea. Errez. Errez, bueno, kriston de ben. Txerrik izaten zenituzela esan diazu, hartaldea askotan esan dugu, zu ardik saltzen da, ganauke saltzen da ibilitako zein ezio. Bueno, geho, frantzes bat. Nik bi urtetik behin, ardimuruzka saltzen duten hon. Eunen urte ero berroita marri irurogei uste nituen, da bi urtetik behin, berroita mar bat irurogei bat kendu duten nituen. Da, ala ardimordoat saldu giot, eta frantzeso horri gustatu intzezkion. Da, zehan da, kuño. Baldazko ardi gehiago, da, ez, beste behizkit. Kuño, hartuko zizikitela eta bilatu guzkenik. Da, ala, beste eronen ezagun batenak, manuzkion. Da, geho arek beti zeitu ziten, are nake horrenake zehatzen da, handik area egin duen. Gureke, ustez, gure ardike iparraldea. Seguroski. Bai. Seguroski. Bai. Bueno, Ignacio, hiek aldera bukatu intzezki. Niri berri oso ustu nau, Ez, eta esan behar dizut, bukaeran esan behar dizut, aralar maite detela bai, eta asko maite izan detela, baina gaurti horrea motibo gehiago dago, eta oinbeste kontu jakindak geho Ignacio, aralar gehixo estimatzeko, da alderdi hortatik eskerak eman edizkizu.